Berak badakien, baina berak ez daki. Horixe da, Urreztieta Connection taldeak, oraintxe, hemen bertati bertara, joko duen abestia. Ea. Berak ez daki. Animo, ea. Hoxe, bale. Gaur ere, kale, kale, egunero bezala, ara horno nageri zailan, aspaldiko ametxa, urteak ziren nenuelan, beraren berri argian, eta liko garai batean, nuen egunero kobian. Berak nola izan ez dakit, itzakaldu tautiazin, lanean zela, tarrenan zela, hortze izan duen bera. Ordu beretan ibiltzen ginen, biok elkarren alduan. Baten beldurrez nengoelako, bestean hotzegi bera. Enuen inoiz bere ondora, urbitzeko baina indarra. Oraindik ere dardarka nago iaia, eh? Azte martxa sartu